Zazpi jauziak eta ostalerra dira jauzien artean ezagunenetarikoak. Ipar Euskal Herriko dantzak dira jatorriz, baina gaur egun edozein festetan dantzatu ohi dira. Jauziak hainbat pausu oinarritzat hartuta sortzen dira. Eta horien bilduma 50 dantzatik gorakoak dira. Hona hemen gaurko dantzan erabiliko ditugun urratsak. Lehenengo pausua, erdizka. Imaginatzen dugu gure korroa, bale? Jartzen dugu gure eskumako oinaren punta aurrera begira, atzeko oina itxi egiten du aurrekoa, bale? Orduan, izango dira bi pauso aurrera, bat, bi, hirugarrena erdira begira, zapaldu aurrera eta itxi. Beste aldera, berdin izango litzateke, bale? Beti hasiko gara aurrean dugun oinarekin. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, itxi. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, itxi. Bat, bi, erdira, zapaldu, aurrera, bale, itxi. Musikak esaten baldin badigu, erdizka lauetan, egin beharko dugu jauzi hau, lau aldiz. Hau da, bat, bi, hiru, lau. Ados? Hurrengo pausua, jauzi. Jauzia egiten genuen kanpora eta barrura. Bale? Egiten genuen eskumako oinarekin, aurrekoarekin. Kanpora, zapaldu, aurrera. Itxi, barrura, zapaldu, aurrera, itxi. Hirugarren pausua izango litzateke dobla. Egingo genuke pauso aurrekoarekin kanpora, eta hemetik ja giro. Bat, bi, hiru, zapaldu, aurrera, itxi. Pauso aurrera prestatzeko, bat, bi, hiru, zapaldu, aurrera, itxi.